Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Pues, queridos hermanos, después de haber rezado el Via Crucis, hermosa tradición, mantener pues eso, nuestra fe, contemplando siempre la pasión de nuestro Señor Jesucristo. Vamos a celebrar la Eucaristía, en la que aunque es viernes, pues también haremos la bendición y la imposición de la ceniza, ¿vale? Egin dezagun todo esto. Zure graziak lagun gaitzala jauna, hasi dugun penitentzia aldi honetan, gorputzez egiten duguna, bihotz leialez bete ere egin dezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santorekin batean, jainko eta rege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna jangoik gure jauna. Hoi egizu eztarri batean ez isildu. Deadar egin turuta bezala. Salatu nere herriari bere txarkeriak. Jakoben etxeari bere pekatuak. Eguna joan eta eguna etorri nere bila dabiltza. Nere bideak jakin nahi ditute. Zuzen bidez jokatzen duen herri eta jangoiko legeari hausten eta ez duen balira bezala. Epai zuzenak eskatzen dizkitate, jangoikoa hurbil nahi dute. Zetarako egin baru, zuk ez ikusteko, zertarako latz bizi, zu ez onartzekotan, begira, barua egunez erabazibila dabiltza. Eta zuen morroiak bortxatu egiten dituzte. Ara zuen barruetan auziak eta eztabaida. Eta ukabikea gorrotoa nahasten dituzte. Ez egin orain egin duzuen bezalako barurik. Zuen oihuak zeruan adierazi beharrez. Horrelakoa da jaunak maite duen bargua. Gizona bere buruari gogor egin behar dion egunean. Zumea bezala makurtuta aritzea eta zaku gainean eta hautsetan ezatea. Hori alda zuen barua, jaunaren gogokoa eguna, haudanik namaite duten barua. Eten bidegabeko kateak, askatu uztarriek, lokerretatik, utzi libre menpekoak, puskatu uztarri guztiak, eman zure ogitik kose denari, etxean hartu aterkeperik gabe dagoenari. Beharsuak jantzi bildutxar dagoena. Eta ez bazterra utzi zure urkoa. Orduan zure argia egun esenti bezala zabalduko da, eta zure osasuna berehala erneko. Aurretik joango zaizu zuzentasuna, eta ondori jaunaren aintza. Orduan zuk hotsegin eta jaunak erantzungo dizu. Zuk deadar egin, eta harrek honela erantzun hemen naukazu. Jaunak esana. Denok esango dugu. Ez duzu arboituko jangoikoa. Ez duzu arbuituko jangoikoa. Erruki zakizki jangoiko duzu maitasun handiaz. Suntsitu ezazu nire mazkurra. Zure amaigabeko errukiaz garbi nazazu nire obenetik. Ikus nazazu nire gaiztakerietatik. Ez duzu arbaituko jangoikoa. Nire bihurikeria ezagutzen baitu.
nere hobena beti begien aurrean baitut. Zuri egin dizut pekatu, zuri bakarrik, zure begietan oker dena egin dut nik. Ez dut arboituko jangoikoa. Ez baitzaizu hartzegin opariak. Erre opariak ez zenituzte hartuko. Nik emanik nere oparia jangoiko bihotz damutua ez du arbuituko jangoiko bihotz damutu eta humiltea. Ez dut arbuituko jangoikoa. Jauna zuekin. Jesucristo Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Joanen ikasleak hurbildu zitzaizkion Jesusi eta esan zioten: zergatik guk eta farisearrek maiz barau egiten dugu, eta zure ikasleek ez? Jesusek erantzun zien: eztai lagunek negar egin al dezakete senar berria berekin daukaten bitartean? Etorriko da, senar berria kenduko dieten eguna. Orduan bai, egingo dute barau. Jaunak esana. Bueno, qué hermosura, ¿no? Cómo el Señor pues nos habla, el lenguaje que utiliza y cómo nos revela, ¿no? Pues quién es Él. El Señor no quiere, como escuchamos en la primera lectura, ¿no? Como tantas veces decimos, una relación pues externa, ¿no? Un culto puramente formal, ritualista, ¿no? Como tantas veces decimos, de cumplimiento, ¿no? De ponernos una máscara, una imagen, una apariencia de bondad, ¿no? De, como se suele decir, y a veces se critica, ¿no? Ir a la iglesia, poner cara de beata, ¿no? Ay, sí, pero luego el corazón, ¿no? Ahí sigue a lo suyo, ¿no? En sus críticas, en sus maldades, ¿no? Sino que el Señor quiere entrar en el corazón, convertirnos en el corazón. Y por eso el ayuno, ¿no? El ayuno que el Señor quiere no es una cosa puramente, pues eso, externa, ¿no? Hay gente que es, vamos a decir, entre comillas, muy piadosa, que lo externo lo cumple muy bien, pero que no penetra, no rompe, no transforma el corazón. El ayuno que Dios quiere es una vida nueva. Y para eso, ¿no? Está el medio, la mediación de las cosas externas, de los actos rituales, para transformar el corazón. Pero no podemos quedarnos en lo puramente externo sin transformar el corazón. ¿Se entiende esto, verdad? ¿Por qué? Porque el Señor nos llama a una relación de amor, de amor. Tú no puedes amar quedándote en una cosa puramente externa. No, o sea, a ver si se entiende. Yo te puedo dar 1000 flores, ¿no? Y 1000 caramelos y 1000 bombones y decirte, ¿no? De palabra que te amo, pero sin entregar mi corazón. Poner, ¿no? Pues una imagen, una apariencia, pero sin entregar mi corazón. Y en cambio, puedo ser un pobre desgraciado que no tengo reales, ¿no? Y no tengo para darte las flores, pero mis obras reales, en la entrega cotidiana de mi amor en actos concretos, manifiestan, ¿no? Pues eso, mi amor, mi entrega a ti, ¿no? Pues eso es lo que el Señor quiere. No una cosa puramente para quedar bien, sino un corazón que viva en relación de amor. ¿Con quién? Con quien se nos manifiesta como el esposo, ¿no? El Señor es muy hermoso como habla de sí mismo en la relación como el esposo, ¿no? El esposo de tu alma. No es un desconocido, ¿no? Todos conocemos la relación de intimidad, de amor, de cercanía, de entrega, ¿no? De mutua comunión entre el esposo y la esposa. Pues así Dios nos quiere a cada uno de nosotros, ¿no? Entregarse de esa manera, no como alguien lejano, sino en la intimidad de un corazón de enamorado, de esposo con la esposa, ¿no? Bueno, pues queridos hermanos, este tiempo de Cuaresma es esto, es para pedir y darle y abrirnos el corazón, pedir al Señor la gracia de que nos abra el corazón para poder realmente entrar en esa relación esponsal de amor, de intimidad con Dios, que no sea alguien que conocemos solo de oídas, sino alguien con el que, entre comillas, puedes entrar en la alcoba, ¿no? En la intimidad de relación de esposo con esposa, de corazón
a corazón. Eso es lo que Dios quiere regalarnos y quiere, pues eso, darnos especialmente en esta Cuaresma, para que podamos, ¿no?, entrar en ese conocimiento que nos lleve al gozo de la Pascua, de la vida nueva, de la vida resucitada. Pues que así sea. Vamos ahora a hacer la bendición de las cenizas y luego la imposición, ¿vale? Senideo, egin dezaiogun otoiz jainko aitari, penitentziaren ezaugarri hartuko dugun errautsa bere grazia ugariz bedeinka dezan. Oi jainko, damutzen dena errukiz hartzen duzu, eta bioz berritzen dena zeurekin adizkiditzen. Entzuna eta biozez zeure herriaren otoitza, eta isuri bedeinkapenaren grazia, errautsa hartuko duten zeure seme-alaben gainera, garizumako bidea arretaz eginik, eta gogo bihotzak eraberriturik. Zure semearen pazko misterioa ospatzera iritz daitezen. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Llenos de confianza presentamos al Señor nuestras súplicas, pedimos por el Santo Padre, Papa León, todas sus intenciones, todas las necesidades de la Iglesia. Pedimos por la conversión de todos los políticos, de todos los líderes de las naciones que tienen poder y autoridad. Pedimos por todos los que sufren de tantas maneras, en el alma, en la mente, en el cuerpo, para que el Señor los sane, los libere, los conforte, que nosotros seamos buen samaritano para ellos. Pedimos por todos nosotros, hoy aquí reunidos, para que el Señor nos conceda
ese corazón que descubra el amor de su vida, que se enamore verdaderamente del Señor en esta Cuaresma, que pueda dar frutos de vida nueva. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Y pedimos por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, todas las almas del purgatorio. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Acoge, Padre de bondad, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Arizazu jauna, garizumako gure eskaintzak, gure bihotzak zuretzat maitagarri egin dizatela, eta bihotz berrizera eraman gaitzatela. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin. Gora bihotza eskerra jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen nonai eta beti zuri eskerrak ematea jauna eta guzti zantu jangoiko ahal guztidun betiereko horri. Gorputzaren barauaz, gure grina txarrak ezten dituzu, gure bihotzak jasotzen, eta indarra eta saria ematen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, aingeru ez zure ahonditasuna goresten dute, espiritu duatxuek zure ospe adoratzen, goiko indarrek zure hauzpe zagur egiten, poztazun berak bai ditu, zerutar guztiak elkartzen. Onarezazu jauna, haien gorespenekin bat egin dizagula guk ere geure kantu hotsak. Santu, santu, santua, nire guztien jainko jauna, zerulurra beterik gauza, zure bizkia, Beikatua jaunare izenean datorrena osana zeu horienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiari iturri. Santu gizkizu badago bitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien, ezanez? Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afarondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien, ezanez? Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire dolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola,
zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarian zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaizela. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Florentzia gure gozenarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna, piztiko itxarropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Har izazu zeure arpeiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizitza eritze dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santorekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honentan, zuri gaita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta antza guzia, gizaldi eta gizaldi guzietan. Salbatzaileak agindutara gutxiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagu. Gure aita, zeruetan zegana, santu izan bedi zure izena, etorre dizure reinua, egin bedizure naia, zeruan bezala lurrean ere, emai guztu gau, egunotako ogira, barkatu gure zorra, gure zordei, barkatzen diegu ezkero, ez azazu txitentan iraberotzen, baina atera gaizazu gaizetik. Atera gaizazu jauna gaiz guzietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta astualdetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen deure pakea ematen, begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, maio zue pakea ekarri. Jangoikoaren milotxa, zuken zen duzu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren milotxa, zuken zen duzu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren milotxa, emai duzu bakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa,
ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mahaira gehituak. Jauna, ni ez naiz zinok zineretzen zartzeko, baina zazpitz bat eta zendatuko naiz. ¿Quieres abrazar? Que se trate de los partidos en tu cuerpo. ¿Quieres abrazar? Jesús, maite, azkena paria, berak eman nahiz, arrota ogia, guretaz erandi, itzeko aurrean, maitasuna zeukan, bihotzaren beran, urtu zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentuotan, gurekin dagoena. Jesus maitea zen, azena faria, bera eman nahi, arrota horian, guretzat zelari, izteko aurrean, maitasuna zeukan, bihotzan egean. Egin dezagun otoz. Zure sakramentuak jainkoal guztiuna, pekatu guztietatik garbi gaitzala, eta zure errukiaren doaiak hartzeko gai egin. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin, bedeinka zaizatera jangoikoa guztiunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoaze jaunaren pakean. Egizuzu Maria, Esa iglesia